Eguerdion errukbizale Hernaniar eta gainerako guztiei ere, entzuten diguzuen guztioi, landaren gaude Hernaniko landare errukbi zelaian, lehen zelaian, eta gaur egun garrantzitsua izan ere, Espainiako ohorezko mailako liga erregularra gaur amaituko da, 22. jardunaldia jokatuz, eta bada bai, zer ikusi eta aintzat hartzeko hainbat kontu beste jakina, emaitza eta sailkapena. Hori denak hala ere, laster aipatuko ditugu, baina esango dizuegu eguraldi eguzkitsua errukbien aritzeko nire ustez ez oso egokia, bero egiten duelako, garai honetarako bero hauek ez dira bat ere onuragarria kirolean aritzeko, ez behintzat errukbian, kontaktuko kirola delako, izerdi asko ateratzen delako, eta hernaniarrak eta beste asko ez daude ohituta bero honetara, eta are gutxiago oraindik apirila bukatzea denean, eta segurazki askoz hobeto hartuko dute eguzki hau Hernaniko gaurko kontrarioek, alegia Sevillako Zientzias Cajasolek. Esan bezala azken partidua gaur, liga regularreko, eta espero dezagun emaitza ona izate Hernanirentzat eta erabat baztertzea maila galtzea. Zuzenean ez da jetxiko dena gaurko kontrarioa da, Zientzias Cajasol Sevillako taldea, horregia maila galdua dauka, izan ere azken postuan da, eta ez du aukerarik 20 puntu dituela aurretik, etxo arte dauka 27rekin bera ez du batera aukerarik espalin bada, partido jokatu eta ondorengo kontuen gatik. Eta bai ala ere, Hernanirentzat, ezpa ere gaur irabaziko partidua da, nik uste dute Sevillarrek maila galdu dutela, ez dakit gaur ze asmo eta ze gogorekin torri izango diren, baina esango dizuet, hoi legez talde bakoitzak 23 jokalari sartzen ditu deialdian, eta gaur Sevillarrak edo Zientzias Cajasol Sevillako taldea 19 jokalarirekin etorri dira, 19 jokalarirekin beraz, horrek esan nahi du pixka bat ez dutela gainerako partiduen grinarekin jokatzeko helbururik behintzat aipatuta bi xehetasun horiek. Sailkapeneko azken postuan dagoela eta gaur 19 jokalarirekin etorri dela Hernanira. Esan dizuet eguzkitsu dela gaur Euskal Herri osoan esango genuke, eta nola ez, Hernanin ere eguzkia gain gainean da, landare zelaian gain gainean. Orain ari dira jokatzen, ondorengo norgeia aukeren aurretik, emakumezkoen lagunarteko partida, ez dakit lagunartekoa den edo ligakoa den, baina Hernani eta Eibar ari dira jokatzen. Partidua amaitzetik oso hurbil, Hernaniarrak ari dira 22 eta huts irabazten. Eta esango dizuegu, lehenik baditugulako Hernaniren eta Zientzias Cajasol Sevillako taldearen 15-koak, hauetxek izango dira. Sevillarren partetik, lehen lerroan Francisco Forte eta Pablo Herrero Arroinak, eta aztalkaria, orpokatzailea bi zenbakiarekin Jesus Maria Martínez. Bigarren lerroan, Víctor Manuel León 4 zenbakiarekin eta Kali Kutzi 5 zenbakiarekin, bigarren lerroa. Hirugarren lerroan berriz, ezkerre galean Pablo Aguilera eta eskuine galean Jose Antonio Moran eta giltza 8arekin Santiago Mourano. Eta gero, gibeleko lerroari edo behintzat uztartze herria, David Bera izango da, nahiz eta 14 zenbakiarekin jokatuko duen, joko zabaltzailea Tomas Munilla eta egaletan ezkerre galean Inigo Hernández 11 zenbakiarekin, eskuine galean Manuel Mazo, eskuine egalean Jorge Rodríguez, erdietan lehen erdia Manuel Mazo, gaina kapitaina izango da bera, Manuel Mazo, eta 13 zenbakiarekin bigarren erdia Juan Domínguez, eta gibelean 15 zenbakiarekin Francisco Javier Salazar. Ordezko 4 jokalari izango ditu soilik Sevilla, Javier Acosta, Rafael Delgado, Carlos Sánchez eta Álvaro Olle. Eta Hernaniren aldetik, aldaketa pare bat izango ditu, izan ere, Matien Collado, orain arteko kasik
ohikoa izan dena taldean, pentsa ezazue, jokalari gehien jokatu denetako bat izan da Matin Collado, hain justu 20 partida jokatu ditu, edo astapenetik hasita gehienetan, edo behintzat gero partidan zehar sartuta. Beraz, berak ez du jokatzerik izango, Matin Collado izan ere, joan zen azken aurreko jardunaldian, 3. txartela jaso zuen, 3. txartela guztira hartuta, txartela horiak eta horregatik zigortuta dago, ez du jokatzerik izango Matin Collado. Eta aldiz, berriro, Iraitz Garmendia sartuko da 15koan, aurrekoan esan genizuen, ikasketa zirela eta partida bat edo bi jokatu ezinik egonda, baina gaur hor hariko da Iraitz Garmendia, jokalari aritua ezbairik gabe. Eta hau izango da lehen lerroan, eta Jon Insausti izan ohi da lehen lerroan ohikoetako bat, baina min hartuta dago, hemengo azken partiduan Barcelonaren kontra, min hartu zuen. Eta ondorioz ez da astapenetik hariko. Orain gutxengo dituzue oioa, Erranik emakumezkoen Erranik erasoa egiteko aukera zeukalako, eta jarraitzen du. 5 baten kontra dira, aukera aparta, eta pensatzen dut, beste enseo bat egite aukera ederra dauka. Hori da, eta aurreratu da, 27 eta huts Erranik da gauzatza transformaketa erresa dauka. Ari nintzen zuen esaten, Jon Insausti Intxeta, lehen lerroko jokalari aritua eta entrenatzaile lanak ere egiten dituen, ez du jokatzerik izango, min hartuta dagoelako, ondorioz hau izango da lehen lerroa, Eneko Noriega sartuko da astapenetik, eta Beñat Iradi Arroñak, eta zazalkaria, orpokatzailea, Einar Arratibel. Bigarren lerroan, Abdelafit Etz Tailea, eta Jon Otxotorena. Hau azken partiduetan, ohiko bihurtu den bigarren lerroa. Hirugarren lerroan, ezker hegalean David Pelaz hariko da, eta eskuin hegalean Kepa Mijangos. Ez du gauzatu transformaketa, eta partida horrela amaituko da. 22, partida amaitu ez dakit, baina horrela dago, 22 eta huts. Beraz, hirugarren lerroan David Pelaz ezker hegalean, Kepa Mijangos eskuin hegalean, eta 8arekin giltza Mikel Perez. 9 zenbakirekin, Matin Collado ezin duenez, nahiz eta Matin Collado azken partide pare baten hirutan ikusi dugu herrian jokatzen, Igor Genua izango da, gaur uztartze irekiko duena, uztartze erdia. Ohiko postuan kasik, 10 zenbakiarekin joko zabaltzailea, Anar Zelosegi ezker hegalean, hau berriro 3 laurdenetako lerrora itzuli da, partida asko jokatu dituelako aitzinean aurrean, ezker hegalean Jokin Esnal ezarri dute entrenatzaileek, pensatzen dute jokaldiak bukatzeko, indar handiko jokalari delako, Jokin Esnal, eta eskuin hegalean Jonander Puertas, azken partidetan ere, hor diardu Jonander Puertasek, eta erdietan Igor Etxeberria eta Iraitz Garmendia, eta 15 zenbakiarekin Anaia Oier Garmendia, gibelean hariko da. Ordezko postuetan, Ugaitz Otaño, Iñaki Otxotorena, Lander Meaza, Ander Gutierrez, Mikel Otxotorena, Mikel Bidegarai, Iñaki Leonet eta Aitor Lucas. Horietxe beraz 15koak, eta jadanik amaituta egon behar luke partido honek, emakumezkoenak, 12ak 3 minutu gutxi direlako. Eta ikusten dugu hor jokalarien irteerarako, Erraniko adin desberdinetako gaztetxoak nola bai pasabidea eginez, jokalariak agurtzeko eta animoak emateko maila kategoria desberdinetako jokalariak zerrendan jarrita pasabidea eginez, eta haiek emango diote ongi etorria bi taldei, Errani eta Zientzias Cajasol Sevillakoai. Beraz, epailea Jorge Molpeceres izango da, Jorge Molpeceres, abizena pixkat zaila egiten zaigu, baina horietxek izango dira, eta ezpadut esan ere, Beñat Iradi izango da, Hernaniarren kapitaina azken partido askotan bezalaxe. Entrenatzaileak Hernanin, Patri Polidori, Jon Iraola, Jon Insausti Intxeta, eta gainerako laguntzaileak. Eta Sevillan, Cajasol Sevillan,
Zientzia Cajasol, ondo esan da, Juan González da entrenatzailea. Esan dezagun, Juaneko partidua, han Sevillan, joan zen urteko 2016ko abenduaren 11an jokatu zela, eta orduan lortu zuen Hernanik lehenbiziko garaipena etxetik kanpo, 12 eta 17 irabazi zuten hernaniarrek. Beraz aurrek eman zieten Gipuzkoarrei aukera polita mailari eusten hasteko, eta Hernanik orain nesken taldeak beste ensaio bat egin dute. Hernaniarrek 27 eta huts, esan dizuet, Sevillan 12 eta 17, Sevilla 12 eta 17, han Sevillan eta bien sei egin zituzten hernaniarrek, Joni Sausti Intxetak eta Igor Etxeberriak. Bestalde, partida hasi baino lehentxeago emango izkizu beste xehetasun batzuk. Joaneko partidarekin alderatuta, gaur ez dira hariko, lehen aipatu dudan Joni Sausti Intxeta, Beñat Zinkunegi, Matin Kollador, Istanda, Tomas Elorza, Iban Moreira eta Mikel Imaz. Bai aldiz, zelaian sartuko direnak David Pelaz, Jonander Puertas, Oier Garmendia, Ugaitz Otaño, Lander Meaza eta Mikel Otxetorena. Oraintxe zelairatzen ari dira hernaniarrak, motibatuta segurasko, astean zehar gogor egin dutela entrenamendua. Astelenean jai izan arren, entrenamendu egin zuten ohiko orduan, eta egunero aritu dira lanean gaurko partida garrantzitsu hau prestatzeko hernaniarrak zelaian, eta oraindik emakumezkoen partida ez da amaitu, baina deskoordinazio pikin bat bada, lehen taldekoak sartu dira, gizonezkoenak, orezko mailako lehen taldekoak, eta oraindik partida, nesken partida oraindik ez da amaitu, epaila bintzat ez du amaitu zaten man, orain bai, bueno, deskoordinazio pixka bat, Hernanin, baina esan dezagun, jarraitu partida hasi aurretik amaitu da orain partidua, emakumezkoen partidua. Esan dezagun, sailkapenari begira, bera ezkaizteko kanporaketa jokatzeko arriskuan Hernani, Barcelona eta Getxo arteak direla. Hernani da 9. postuan, ondoen dagoena sailkatuta, 30 punturekin, 10. Barcelona, hemen etxean, Hernanik mendean hartu zuen azken taldea, azken kontrarioa, 29 punturekin, eta 11. postuan, Getxo artea 28 punturekin. Espero dezagun, bai Hernanik eta bai Getxo arteak, mailari eutxea izatea, eta ondorioz Barcelona izango litzateke maila galduko lukena, edo bintzat, bera ez jaisteko kanporeketa jote beharko lukena. Pena pixka bat ere badugu, Kataluniarrekin badugulako guk anaikidetasun handia, eta beraz hortxe dago gaurko puntuen garrantzia, bai Hernani, Barcelona eta Getxo artearen aldei dagokienez. Esan dezagun gaurko jardunaldian, biztan da hemen Hernanik Leicester Zientziase kontra jokatuko du, esan dugu epailea Morpez izango dela. Gero bigarren beste partiduak gehienak 12 jokatu dira, bat izan ezik. Cisneros eta Kesos Entepina, oraintxe eman dio hasiera, Morpezek partidari hasiera oraintxe eman diote, beraz hasiera jokoan Hernani eta Cajasol Zientzias Sevillako taldea. Esan dugu Cisneros, Brak Kesos Entrepinares. Eta Barcelonak, lehen esan dugu arriskuan dela beraz jaisteko kanporak eta jokatzeko, hain zuzen ere Gernikan jokatuko du Bizkaia Gernikaren kontra, Urbieta zelaian. Beraz, Bizkaia Gernika Barcelona, partidu garrantzitsua. Eta bestaldetik, Getxo arteak kanpo jokatuko du, dagoeneko Sanboiana playoffetarako azken faseareko sailkatua den Kataluniako taldearen kontra. Partida gaitza, gutxienez, Sanboianakoek, neurrian hartzen badiote ekimenari, partidari, baina esan bezala. Getxok, Sanboiana bisitatuko du, eguerdian, gero El Salvador eta Alcobendas, azkenik Independiente Santander
eta Anpo Ordizia. Hemen ere, jokoan dute, bigarren fasera sartzeko norgehiagoka, izan ere, sailkapenari begira, 7. postuan da Anpo Ordizia, eta Independiente 6. bien artean, 2 puntuko aldea, Santanderrek 53, eta Anpo Ordiziak 51. 6. postuan sartzen denak, bigarren fasea jokatuko du, eta hortxe du erronka Goierriko taldeak. Partida hasi zenetik minutu erdi bete da, Sevillarrak momentuz agintzen partidan, Sevillarrak txuri beltzez jantzita bihar dute, Sevillarrek, galtza beltzekin, txuri beltzez baino gehiago urdin iluna esango nukenik, eta Hernani betiko azkera, txuri gorri eta berdea kamiseta, eta galtzak gorriak. Zelai erdian dira, markagailuan aldetik, eta zigor kolpea Hernaniren alde. Sailkapenari begira, jadanik El Salvador eta Jesus Entre Pinares, Valladolidko bi taldeak, sailkatuta daude zuzenean bigarren fasea jokatzeko, eta gero, ondoren, lehenengo 6 taldea sailkatzen direnez, bi horiek zuzenean sailkatuta horrengo faserako, eta aldiz, Alcobendasek, Sanboianak eta Cisnerosek bigarren fasea jokatzeko txartela lortu dute, baina aurrez gero kanporak eta jokatu beharko dute Independiente Santander kontra edo Anpo Ordiziaren kontra. Espero ezagun Anpo Ordizia izatea, 6. sailkatua eta bigarren fasera sailkatzeko aukera izango duena. Gora ezagun El Salvador eta Jesus Entre Pinares zuzenean, eta gero, Alcobendasek eta Independiente Rugby Santanderrek edo Ordizia jokatu beharko dute kanporaketa bat, eta bestea Sanboiana Cisneros okerrez pagaude behintzat gure datuekin. Esan ditugu sailkapeneko xehetasun gehienak, aipatu ditugu ze aukera dauden, edo zeintzu dauden maila ez galtzeko kanporaketa jokatzeko arriskuan, aipatu dugu lehenengo postuetan zeintzu dauden, eta jarrai dezagun partidaren kontaketarekin. Sevilla beti izan du aitzinean aurreko multzoan kilo askoko jendea, baina gaur ez zait iruditzen horren bestekoa denik. Hasierako 15koan, Francisco Forte arroina da 107 kilorekin, 1,85 neurtzen duelarik, eta eskuineko arroina Pablo Herrero, 1,85 garaiera, 15ko garaiera, eta 114 kilo. Beraz, lehen lerroan bai, eta baita Jesus Maria Martínez, jokatzaileak ere, 103 kilo ditu beraz. Badira hor lehen lerroan sendotasuna dutena, baina, ez dut uste askoz gutxiago pisatuko dutenik Eneko Noriega, Geinar Arratibel eta Beñate Iradi Hernaniko lehen lerrokoek. Eta gero, badute, Víctor Manuel León bigarren lerroan jokalari garai bat, 1,89 bigarren lerroan, lauzen bakiarekin, eta baita Kali Kutski ere, 1,80 garaiera du, eta 105 kilo. Baina, jakina, hori denak, baita Hernaniko jokalarian aldetik ere mugitu egin behar dira zelaian, horri egin behar da, eta gaur bero honek ez dira hundirik egingo. Errubian ere itziko gure ustez, Juan Antonio, hemen ari da teknikarekin, ordenagailuarekin, ikustu dut 15 gradu direla jokatzeko egokina, eta ados dago, bera. Hemen ari gara bera zuzenean eskaintzen, bajo kamara eta Juan Antonio Iraolaren teknika lanarekin. 22 metroko lerroan dira, jokoan, Hernanik atera du, alboko sake luze, atera du, jokalari guztiak ilaran zeuden. 22 metroko lerroan, betire Sevillaren zelaian, errekaldetik atera dute eskasa, Euskal Zelaxa osatu eta metro batzuk irabazi nahian bihar dute Hernaniarrek, orain ireki egin dute, eta Igor Genuak korrika bizian ezkerretik, ensaioa izan daiteke, defentsa, momentuz behintzat, Sevillaren defentsak erarazi du jokaldi hori, eskuinera erasoan, pase pixka bat bihurria, orain Mikel Perezek jaso du baloia, uste hartzai irekia eragin du, Igor Genuak eskuinera, horrelarik jokatzeko berriro,
zulo egin behar da, tarte egin behar. Igor Genuak orain, baina eskuinera nartze losegik, eskuinera Iraiz Garmendiarekin jokatuz, pasea lurretik egin du, Oier Garmendia sartu da, eta orain eskuinera zabalduko dute, baina baloia galdu ditu Hernaniarrek, Sevilla baloiaren jabe, Armailaren aldetik, egaletik, baloia eskutan dutela, eta erdiak, ostikaratxo eman du Juan Dominguezek, arriskua Hernaniren taldetan, ongi jaso du Jokin Esnalde baloia lurretik, eta ireki antolatuta, ez daude jokalari asko ireki horretan, azkenik baloia ederki atera dute Hernaniarrek, Iraiz Garmendia eskuineko egalean, Jon Ander Puertas, Oier Garmendia, zelai erdia, eraso egiteko, keinu egin du, Oier Garmendia keinu egin du, eskuin egalean zijoan, korrika, 21 metroko lerroan dira, pasea egin nahi izan du Oier Garmendia, baina Sevillarrek moztu dute hasiera batean, irekiare antolatu dute, eta orain aurrelarien arteko burrukalditxoa, edo lehia. Irekia eta zangozi aterako dute, Sevilla keinu egin du, eta orain luze, defentsako ostikada jotu gibelekoak, Francisco Javier Salazarrek, Igor Genuak baloia jaso du, zelaiaren erdialdean, eta kontraerosoko ostikada jotu du ere Igor Genuak ezkerre galera, erreka aldera, eta antxe, Karabel gasolindegiaren kartelaren parean dago baloia momentu honetan abia lantegiko Karabel gasolindegiak, badakizue Hernaniren laguntzailea da, txartel berezia ere bada laguntzeko, han hartu ezkero gasolina, eta etzazu utxegin, gasolina berbalin baduzue Hernani aldekok behintzat, Karabel gasolindegian markagailuaren parean da uztartze bildua, eta horrek adierazten digu gainera markagailu hori begiratuta, 8. minutua bete dela jadanik, eta momentuz markagailuan huts naiz eta bi taldeek aukeratxoa izan hurbiltzeko ensego lerrora. Uztartze bildua, Sevillarrek aterako dute, David bera 14 zenbakia, naiz eta 9 izaten den, uztartze erdiaren zenbakia, Sevillarrak baloiaren jabe, zelai erdian, talka gogorra Andaluziarrek, eta orain ezkerretara zabalduko dute eskura jokatzeko, badira bi biren kontra, eta eskuinera sartu da berjo Francisco Javier Salazar, baina ongi blokatu dute, eta zigo kolpea Hernaniren kontra Iraiz Garmendia baloiari gabe heldu nahi izan dio eskutik, Igor Etxeberriak egin du plakaje harrigarri hori, Francisco Javier Salazarrei egindako plakaje izan da. Jarraitzen dute Sevillarren baloiaren jabe, Jon Otxotorenak ongi plakatu du kontrarioa, eta orain joko zabaltzaileak, Tomas Munillak, erasoko ostikada jau du eskuin aldera, hasiera baten ez dute hartu ongi, baina orain bai, hala ere defentsa ikaragarria, nik uste partidaren gakoetako bat, askotan bezala, defentsa izango da Mikel Perezenan, orain ezkerrera zabalduko dute aurrelarekin jokatzeko, Sevillarrek irekia antolatu, aurrelarien arteko lehia, ezkerra zabaltu dute Sevillara ez dute hasiera baten baloi hartu, baina orain erdiak, Manuel Mazo kapitainak baloia jaso, eta bigarren erdiari Juan Dominguezi, hor ziren plakatzeko asmotan Hernaniarrak, Jon Ander Puertas, hasiera batean, orain irekia antolatu dute, eta ikusi zegoen baloia, Hernanik lapurtu du, ez? Orain bai, Igor Genuak hartu du baloia, erori eginda, erriste egin du, eta baloia ezin utzi garbi taldearen alde, eta epaileak txistua jo du, Hernaniren aldeko uztartze bildua adieraziz. Lehen eman ditut 15-koak, ez ditugu astu behar aurtengo denboraldian, izan dira beste jokalari dezente, Hernanien aritu direnak, eta gero ez dugun ez aukerarik izango, tarteka, aipatuko ditut taldearen norabidea zuzendu dutelako aurten, ez soilik gaur jokatzen ari diren jokalariek, gainerakoak ere bai lehen aipatu du, Jon Intxosti Intxeta eta gaur ez dira Matxin Collado, baina hori ez gain, esan behar dizuet, Beñat Zinkunegi, 8 partida jokatu ditu, kontuan hartu behar dugu, edo hasieratik edo partidan zehar sartuta. Bestalde, Tomas Elortza ere, aritu da lehen taldearekin, 6 partida jokatu ditu, gure datuak aizkiz palin badaude, eta baten zuzenduko digu zuberazki partida bukatu ondoren,
baina gure datuak horiek dira. Iban Moreira ere, lesionatu egin zen orain dela hilabete eta erdi edo, eta hala ere, 10 partida jokatuta amaituko du denboraldia Iban Moreira gaztea, iaz kadetetan aritu zen jokalari gaztea. Mikel Imaz gaur ez da deialdian, baina Mikel Imaz ere azken partidetan ohikoa izan da, 13 partida jokatu ditu. Gaur ez da deialdian izango Mikel Bidegarai ere, Lapurtarrak 16 partida jokatu ditu, guztira. Ikus dezagon, Hernanik defensa ari da, baloia eskuetan du Iraitz Garmendia, 22 metroko lerrotik atera dira dagoeneko. Hernaniarrak erasoan edo bintzate defentsatik irten daian, Igor Genuak ezkerretara, Mikel Perezek, Oier Garmendia tartekatu da, tartea bilatu eta irekia eragin du. Ikus dezagon, Igor Genuak eskuinera zabaldu du, eta Taietek hartu du baloia, metro batzuk egin ditu. Irekia ezkerrera zabaldu Igor Genuak, handira ezkerregaletik, errekaldetik, Urumea errekaldetik, hain zuzen ere, Arriatzu barazkiak saldu eta egiten dituen lantegia da, Arriatzu barazkiak. Kartel horren parean diardu jokoak, barazkiak gustoko badituzue, dudari gabe, badakizuen ondu zuen Arriatzu barazkiak erosteko aukera. Eta, besterik ez bada ere, jun eta zuen baratzean landatu nahi dituzue barazkiak, hortxe dituzue, epaileak orain zelai erdian markagailuaren parean gelditu egin du jokoa. Jarraituko du bitartean, gaur beste jokalari batzuk denboraldian zehar aritu diren zerrenda ematen ari gatzaizkizue. Azkenekoa Abdelatif honek taia jokatzen diardu, jokatzen ari da gaurko partiduan. Eta gero, beste batzuk, izate baterako, Xavier Garmendia Xabok, lehenbiziko 2 partida jokatu zituen, eta gero lesio larria izan zuen, entrenamendu batean, eta ondorio ez du jokatzerik izan gehiago, lehen taldearekin, bigarren taldearekin bai, Pello Perez gaur ez da deialdian, Pello Perezek 12 partida jokatu ditu, eta gero badugu beste jokalari bat, Iker Fuentes, 3 partida jokatu ditu, batez ere hastapenean hasieran, denboraldian hasieran, gero bigarren taldean ere aritu da azken aldian. Jokin Uzkudun gaztea, 2 partida jokatuta, Iraitz Arrutik partida bat jokatu zuen, parte hartu zuen behinepein, Jon Galdeano 3 partida jokatu zituen, Jon Zumalabek behar zenean ere naiz eta jokatzerik ez izan, egin zuen partida Hernani eta zer aldetik, Ensegu lerroraino ere ailegatu dira jokaldian, baina ez dute lortu oraindik Ensegua, ezkerregalen dira, Urumea errekaren aldetik, Ibaiaren aldetik, eta epaileak ez du adierazi Ensegua, bai ordea uztartzea Sevillaren alde. Esan dugu Jon Zumalabe partida bat jokatu du, ez du jokatzerik aurten izan bere eginkizuna direla eta beste gazte bat Gorka del Vallek 3 partida jokatu ditu lehen taldearekin. Mikel Otxotorenak 5 partida gaur deialdian da, baina aipagarria da, denboraldian zehar ez du jokatzerik izan, baina gaur deialdian da, 5 partida jokatu ditu, eta horietxe dira beraz, gaur aurtengo denboraldian lehen taldearekin parte hartu duten hainbat jokalari, jakina gaurko, deialdiko ez gain. 5 metrora uztartze bildua, Sevillaren alde, Sevilla da, baloiaren jabe, baina Hernanik bihurtuko goraria bultzatzen, epailea zera direzten duen, ez du dela Hernanik enseioa lortzerik izan, eta aukeraz gaude, berriro uztartze bildu adierazi du gaurko epaileak Jorge Molpezerezek. Berriro aurrekoaren leku bertsuan izango da uztartze bildua. Jendea lehen esan dizugu bada, landaren partida garantzitsua da, eta jendeak erantzun du. Armaila betetzeaz gain, errekaldeko armaila txoan ere jendea bada, eta zelaien inguruan gutxienez landare klubaren aldetik jende pila dago, eta gehienak askok itzalpean edo gutxienez babestuta, eguzkitik babestuta, gogor jotzen baitu eguzkiak landare zelaian. Astean zehar batez ere lantaldeak, mantenimendu lantaldeak,
busti behar izan du, oso lehor zeholako, berdegunea, ostegunetik aurrera, eta pitin bat gutxienez hautsak kendu ahal izan da, eta bustitze horrekin pitin bat bigunduko zen zelaia, baina zinez esaten dizuet gogor zegoela zelaia eta dagoela. Izan ere, azkeneko partida jokatu zuenean hemen Erranik, Barcelonaren kontra, orduan bai lokatztuta zegoen zelaia, euri zaparradak egin zituelako, lokatza handia, baina arrezkeroztik, 3 aste dira, ez duela euririk egin, ez behintzat fundamentu askorekin 3 aste dira, bai, nekane garrituta behiratzen hau, gure argazki gileak, baina 3 aste dira, Barcelonako partiaren kontra izan baizen azkenekoa, euri zaparradak eta lokaztuta egon zeneko igandea. Zigor kolpe Hernaniren alde eta aukera polita dute, eskasera bote Igor Genuak eta albokora, eta antxe bertan saiatu albokoa irabazi eta Usartzelaxoarekin ensaio egiten. Hori da, Igor Genuak sarera bota du baloia, eta hortxe, 5 metrora alboko sakea, ea partidiko lehen ensai ikusten zakegun, 17 minuta betetze ardela, izan dira, bata eta bestea erasoan, behar bada, arriskutsuenak Hernanik izan ditu aukerak, eta batez ere orain, azkeneko 3 minutu hauetan, erasoan delako luze atera du, Einar Ratibelek albokoa, baino luzeegi eta Sevillak jaso du, Sevilla laportu du baloia, eskura dira jokatzen, beren segun lerroan, baina baita atera ere, zangoz, hain zuzen ere, Jose Francisco Salazarrek, eman dostikoa, Oier Garmendia kontraerasoan ostikoz ere, baina ez dute baloia irabazterik izan Hernaniarrek, eta orain, aurrelarien arteko talkak, Taietek jokalaria blokatu du, bortatu du, eta orain, lehen aipatu dizuegun, Víctor Manuel León, 1,89 zentimetroko garaiera duen bigarren lerroko jokalaria jaso du baloia, eta horri esker, erasoan diardu, defentsatik atera nahian, Sevillako taldeak, hala ere, aurreratu izan da, aurrera pasea egin duela Sevillak, eta ondorioz Hernaniren alde, orentxe hasi dira ikuslea berriro animatzen talde Hernaniarrak, autosedia lantegia duze, autoak saldu eta konpontzen dituna, hemen Hernanin gure laguntzailea, Druk lantegiaren laguntzailea du Hernanik, sistemak antolatzen dituen lantegia Druk, eta adarra, hornidura gaiak, saltzen dituen Hernaniko lantegia da, horiek 3 laguntzailea ditu Hernanik, eta horren parean, eta baita koproen, aireratze sistemak, aireratze aparailuak eskaintzen dituen koproben taldearen parean, kateraren parean zen Usartzea, orain zelaiarrien diarute, Anartze losigi zeukan baloia, sarrera egin du, baina ez du lortzerik izan, Anartze losigi gazteak, ez du baloiari eusterik izan, plakatu egin dute, ondorioz, orain Usartzea, Armailaren aldetik beti ere zelai erdian, Sevillaren alde, orain berriz, baloia David Berak du, David Bera Usartze erdia izateko jokalaria handia da, aber gero denbora pixka daukadan, bere neurriak ezagutzeu, baina ez da ohiko hain jokalaria handia izatea Usartze erdia, berez lehen 14 zenbakiarekin ari da, eta baloia eskuetan du, pasabidetik sartzeko, eta guk hainbat nazioarteko partidetan ikusi dugunez, ez da iadanik kasik zigortzen baloia ateratzen duen taldeari sartzea, baina Espainiako ligan, behin baino gehiagotan txistukatu dute falta hori, eta beste Matin Collado partida bat baino gehiagotan adierazi diote. Sevillarrek irabazi dute Usartze bildori, eta zelaierdiko marra gainean, behar dute jokoan, eta ezkerrera zabaldu du David Berak,
erasoaren taldearen ezker aldera, armailaren aldera, Uztartze irekia antolatu da, baina zigor kolpea adierazi diote Hernaniri, plakatua ez askatzeagatik behar zen garaian, badakizue, plakatua, biek askatu behar dute baloia eta kontrarioa, eta hortan ez dira, azkar aritu Hernaniarrak ondorioz, zigor kolpea, eta bigarren erdiak, Juan Dominguezek, 22 metroko lerroraino bidali du baloia. Eskasa bilatu nahian, alboko sake izango da beraz, Hernaniren zelaian 22 metroko lerroan. Ikusi beharko du gaur fisikoak prestakuntza fisikoa ze ondori izaten duen, esaten dizuet, ohikoagoak egongo direla gure ustez Sevillarrak, ez, Juan Antonio, han jogatzen genuenean beti izaten zen eguzkia zen. Gehienetan eta ohituta egongo dira eguzkira dudari gabe. Aldaketa bat, zelaia utzi du Vito Manuel Leonek, momentuz, uste du baietz, eta bere ordez sartu da, txikiago bat, Rafael Delgado sartu da bere ordez, aldaketa ederra, garaieran, esan baitizuegu lehen, Vito Manuel Leonek, gia 1,50 zentimetro dituela. Alboko sakea nola edo ala kosta eta kosta, irabazi egin du Sevillak, eta orain 22 metroko lerrotik Hernaniren segulerorainoko jokaldian diarute mertzo batzuk irabaziz, ireki antolatu, Uztartze erdiak David Bera baloia eskuinera zabaldu du, eskura jokatzeko hasiera batean Tomas Munilla jaso du baloia, baina laportu egin dute Hernaniarrek, hain justu Igor Etxeberriak, eta orain zago kostuka da, jokin ez da, ezkerra, baina bultzatxo txiki eman dio Sevillako jokalaria, baina ez du ikusi epailea hori, ez du behintzat aintzat hartu. Eta ez da zigor kolpea, hala ere, Hernani baloiaren jabe, Igor Genua eskuinera zabalduz, Eneko Noriega baloiaren jabe, talka egin du, zutik eutsi hasiera batean, orain irekia, Igor Genuak ezkerra aldera, eta han aurrera erori zaio baloia Kaieti, bigarren lorroko Hernaniarrari, baloia aurrera joan da, beraz, Uztartze izen bertzuen, baina abantaila legea aplikatu du epaileak, eta orain gainera, zigor kolpea Hernaniren kontra. 23 minutu bete dira, lehen zatian, hemen Landaren, Hernanik huts, Cajasol, Zientzias Cajasol Sevillako taldeak huts. Bueno, esan dizuete, sailkapenari begira, Hernani ibili behar duela Hernanik, ez duelako erabat ziurtatuta, berako maila ez gatzeko kanporak eta zokatzeko arriskua oraindik badu, guk uste dugu, 2 puntu lortuta ere, 2 puntu lor daitezken ez da partida galdu, lauen sego egin da, eta 7 puntu baino gutxiagogatik galduta, 2 puntu izango lirateke, eta hor behintzat, aukera izango luke, edo Barcelona edo Getxo, bere azpian gerarazteko, baina horietena kontuak onena izango da irabaztea. Horretarako, orain errekaldetik alboko sakea Sevillak atera du, ezkerrera jokatu nahian, eskura. Saiatzen ari dira Sevillarrak eskura jokatzen, aurreko lanari esker, momentu behintzat, Uztartze idea, David Pelazek lortu du hor kontrario geraraztea, baloia Hernaniren jabe eta Kaieti, aurrera joan zaio baloia, aurreratua izan da beraz, zelaia erdiaren marra gainean, markagailuaren aldetik, hain justu, markagailuaren erdian, 25 minutu partida hasi zenetik, eta etenalditxoa izango da, jokalariak minartuta daudelako, Sevillako jokalaria bigarren lerrokoa, Jali Kutzi hain zuzen ere, eta han markagailuaren ezkerraldean, coach lantegia duzu, Hernaniko laguntzailea ere, coach aurtengo denboraldian laguntzaile eta hain zuzen ere markagailuaren pare-parean markagailuen pare-parean izango da Uztartze bildua eta laguntzaile ere Gipuzkoako Foru Aldundia, Gipuzkoako kirolarekin bat eginez, Hernaniren laguntzailea ere bada enpresa txiki, lantegi txiki, baina aipagarriak, esanguratsuak Hernani dituena ikusten dituzue hor bihar irakurri ahal izango duzue.
Bertako kazetaria ere mendelako Inigo Goñi, Diario Baskon irakurri izango duzu, gaurko partidaren kronika irakurri bihar. Eta bihar ez du egunkaririk aterako, baina irakurri izan dugu, pixka bat berri egunkariak ere, informazioa ekarri du, beti ere kontuan hartzen du Lapurdiko talden jarduna, berriak izan ere, Baionak, aurten atzo berriro galdu egin zuen Baiona Montpellierren kontra ikaragarri, eta maila galduko du, bestelako konturik espaldin bada, beraz, topa malauan, Baiona estariko heldu den denboraldian, Miarritze hor dabil, sartu ala ez sartu, baina momentuz behintzat, euskal talderik ez da izango, datorren urtean topa malauan, Frantziko topa malauan. Iraiz Garmendia, Igor Etxeberri eskura, Bado Hernanien zailo egiteko aukeran, eta partidako lehen entzedua, Igor zainoa, irekitik baloia atera dute, eskura jokatu, Igor Etxeberriak, azken baloia Igor zainoari eman dio, metro batzuk egin ondoren, eta Igor zainoa bakarrik, eskuinan ere batzuen lagunik, taldekiderik, azkeneko pasea egiteko, baina bidea libre ikusi dugu Igor Zenuak, eta ondorioz, Hernani aurreratu da, lehen aldiz partiduan, pixka bat kostata, baina 5 eta 8 markagailuan, Igor Zenuaren enseioarekin, baina talde osoak egindako jokaldia, aurrelariek baloia berreskuratu, eta elosenik orain, 7 eta 8koa markagailuratu du. Esan dizuet, uzartze irekia 22 metroko lerroaren parean, Sevillarren zelaian, baloia eskura zabaldu du Igor Zenuak, eskura jokatu, berriro Igor Zenua etorri da laguntza ematera, eta Igor Etxeberriak eginiko pasea bikain baliatuta, partidako lehen ensegua. Bazuen taldekiderik eskuinaldean Igor Zenua, baina errez ikusi du tartea lehen ensego egiteko, eta markagailua 7 eta 28 minutu, lehen zate 28 minutu delarik. Ez da atera 10 metroko lerrotik baloi hori, eta esan dezagun, Igor Zenuak, aurtengo denboraldian, honekin, gaurkoarekin, 5 ensegu egin dituela. 5 ensegu beraz dagoeneko, ez ditu partida guztia jokatu, Igor Zenuak hain zuzen ere, aurtengo denboraldian 14 partida jokatu ditu, gaurkoarekin 15, Espainiako selekzioarekin, batez ere 7koarekin aritu delakoan eta hemen, baina gaurkoarekin 5 ensegu gure datuak ez badaude gaizki. Bestetik, esango dizuegu, ensegu gilen aldetik, 3 ensegurekin, Matin Collado eta Jokin Esnal direla, baita Pello Pérez, Mikel Bidegarai, hoiek denak 3rekin, Laurekin berriz, Oier Garmendia eta Joni Sausti Intxeta, 4 ensegurekin, Intxeta arroina izanik, esanguratsua da, aipagarria ezbairik gabe. Birekin, Iñaki Leunet eta Mikel Pérez ere aipatu behar dugu, ensegu gilen aldetik, 2 ensegu egin dituzte, eta baita Jon Otxotorenak ere. Eta ensegu banarekin, denboraldian zehar, hor ditugu, Iraitz Garmendia, Aitor Lukas, Iban Moreira Gaztea, Iñaki Otxotorena, Mikel Imaz, eta Jonander Puerta, soidenak, ensegu batekin, eta aipatu behar da, ensegu zigorra bat ere, izan duela Hernanik alde zigor ensegu bat, denboraldian zehar. Hortaz, ensegu gile nagusi bihurtu da orain Igor Zenuak 5 egin ditu dagoeneko, esan dugun bezala, eta ondoren, segurazki, beste ensegu bat egingo du gaur Igor Etxeberriak, 4 egin ditu dagoeneko, eta baita Joni Saustik horrek ez du egiterik izango, ez delako gaurko deialdian, Intxetak 4 ensegu egin ditu, eta pensatzen dut, Oier Garmendia ere hortxe ibiliko dela, 4 egin ditu dagoeneko, eta gaur badu aukera besteren bat egiteko. Baina, esan dizuet, Hernaniren partetik bintzat,
talde jokoan baldin badu ere ardatza Hernani taldeak. Momentuz, ensego gilen zerrenda horretan, buru jarri da Igor Genua. Gaur uztartze erdia. 9 minutu geratzen dira lehen zatia amaitzeko eta 7-8 Hernani aurretik. 22. jardunaldiko norgehiagokan. Garaipena bideratu du, pikin bat, dagoeneko Hernaniek eta horri eutsi behar dio. Alboko sakea, atera du Sevillak errekaldetik, Zeintzarri tabernaren iragarkiaren parean, Zeintzarri segurazki, gaur ere ohi bezala, aukera ederra izango dute tabernan, Zeintzarri tabernan, partida bukatu eta eguerdiko freskagarriak, eguerdiko zizkamizkak hartzeko eta, arratsaldean ere eta gauean, ogitartekoak eta segurazki aukera Zeintzarri tabernan. Hernaniren laguntzailea, aurten ere. Hemen esan behar dizuet, gaur festa ospakizuna pikin bat antolatu dagoela, izan ere goizetik, atzotik hasita, txekor erre dute, eta txekor puskak, diru pikin baten trunke, gero partidaren ondoren ere, Zeintzarria busti eta pintxo mordoska bat jateko aukera izango da. Hemen landaren. Atzotik erenegutik hasi ziren antolatzen Hernaniko klubeko laguntzaileak eta gurasoak eta entrenatzaileak eta gainerakoak txekorrerrea prestatzeko gaur jendeak mokadu egin dezan. Lehen aipatu dizuet, lanean aritu direla aste honetan, zelaia atontzeko, berdegunea belarra moztu, saiatu bustitzen pixka bat gogorregi egonetzedin, eta mantenimiko taldeak, hortxe aritu dira taldean, Iraola, Antonio, Luis, Gutierrez, Xente Alejos, Xabi Garmendia, Xabi Agirre Zabala, eta denak aritu dira lanean, bai belarra mozten, bustitzen, pintatzen, beraz horiek ere, aurtengo denboraldian, izan dute garrantzia, denek bai dute klub honetan, klub txikia izanik, handi-mandiki ez izateko joerarekin, bai aldiz xumea, eta ondorioz denek hartzen dute parte, gehienek klubaren alde egiteko. Esan dizuete, belarra berdegunea gogo xamar dagoela, eta orain plakaje ikaragarria, eta min hartuko zuen segurazki David Pelaez plakaje ikaragarria egin dio Sevillako jokalariari, hain zuzen ere, Iñigo Hernandezek jasan du David Pelaezen plakaje jokalari indartsua, ez handia David Pelaz, baina plakajetan eta zelai osoan jarduteko trebetasuna eta ahalmena duen jokalaria hirugarren errokoa denboraldian jaia osoan min hartuta egon da, edo bintzat ez du entrenatzerik izan, ez da entrenatzen aritu, baina azken partidoetan parte hartu du. Eta hortxe da, Sevilla, baloianen jabe, Armailerako aldetik, alboko lerroaren ondo-ondoan irekia. Eta kasu honetan, Manuel Mazo kapitaina zabaldo deskoinera, Sevillarre jarraitzen dute aurreko jokoan, orain David Hernandezek atera du, berak barkatu, atera du baloia, eskuinera jokatzen diardu Sevillako taldea, baina pase horretan, Ernez egoen Hernaniko defensa Iraiz Garmendia, saiatu da baloia lapurtzen, baina aurrera joan zaio eta aurreratu izango da Sevillarren alde. Esan duren, beraz, aipamen zuzena, denei, Hernani kluba osatzen dutenei, baina pikin bat nabarrendu nahi genuke mantenimenduko taldea lehen esan dudan bezala. Eta ezbairik gabe hoien pixka bat gidari edo Marcos Ormazabal jokalari hoia, eta gaur egun bere laguntza eskaintzen dena klubari arlo askotan.
Ikus dezagun partidako lehen zatia amaitzeko 4 minutu geratzen dira, markagailon oraindik aurretik 7 huts, Igor Genuak eginiko ensaioari esker, eta uztartze bildua errekaren aldeko alboko marratik hurbil, hain justu ere eta aprobetxatuko dugu tarteka, Hernanik Klub, Rugby Klub elkartearen laguntzaile direlako, eta horiek ezinbestekoa dira ekonomian, Big Mat, Arizeta elkarte anonimoa lantegia, hornidurak eskaintzen dituenako, bai eraikuntzarako, eta beste horren antzeko lanetarako. Beraz, Big Mat, Arizeta, Sevilla erasoan eskura jokatzen, eta ongi gainera, saiatu da, hirugarren lerroko Pablo Aguilera, baloia jaso du, irekia, hortxe nonbait antolatu du, eta Sevilla ez da etorri, naiz eta merezi jokalarikin etorri soilik, ez da etorri partida inolaz ere xamur jartzea Hernaniarren alde, eta jarraitzen du, alduen guztietan, baloia irekitzen, orain luze jokozatzailea, Tomas Munillak, baloia errekuperatu dut Hernaniarrek, defentsa zorrotza eginda, jokoz kanpoko eremuan, sartuta, baina ez du epaileak ezer adirazi. Orain, David Pelazek ireki antolatu ondoren, ezkerrera zabaldu, eraso postikada goitikakoa luze, jo dute, eta antzegoen Jokin Esnal ezkerregala errekaldetik goitikako baloi hori jasotzeko asmotan, ez du lortu eta aurrera joan zaio, ondorioz. Epaileak Jorge Molpezerezek uztartze bildua adierazi du antxe lehen aipatu dugun, Big Mat Arizeta lantegiaren, kartelaren iragarkiaren parean. Eta gogoratu, hemen hortxe alboko sakea izango da, eta alboko sake horren parean, euskara ari du Hernani, hori da, han zegoen pankarte jartzen duena, eta biztan da, Hernanien euskara izan behar duela jabe, bai kirolean eta bai bertako bizitzan ere. Euskaraz egin, euskaraz jardun, euskararen alde egin, egun osoan, urte osoan. Orain, armailaren parean, armailaren parera ireki dute jokoa Sevillarrek, baina epailearen oinen jodu baloiak eta uztartzea adierazi du Sevillarren alde. Baloia eskuetan duela David Bera, uztartze erdia. Leicester amaituko da lehen zatia, 39. minutua bete delako, etenaldi askorik ez du izan partida, beraz Leicester pensatzen dut, treskagatzeko aukera izango dutela jokalari behar ere bai, lehen lerroak elkarren kontra sartzeko jadanik prestatuta, epailak 3 hitz erabiltzen ditu, jokoan jartzeko baloia, agindu eman dio David Berari sartzeko pasabidean, eta 3. lerroko Pablo Aguilera jaso du baloia lurretik, ireki antolatu dute Andaluziarrek, eta orain joko zigorkopea adierazi dio Beñat Iradi okerrezpagaune Arroñari plakaje hori egiteagatik, baloia jokoz kanpo hartu nahian. Berreskuratu dute saiatzen ari zen Hernaniarrak, baina berriro zigorkopea okerrezpagaude, 10 metroko distantzia hori, esparru hori, ez errespetatzeagatik, hori da, agindu duena behintzat, eta horren zigorkolpea Hernaniren zelaian, 10 metro eta 20 metroko zela marren artean, eta albora bidali du, eskasera bidali du, bigarren erdiak, Juan Dominguezek, Leicester amaituko da lehen zatia, jokoa pitima pausatuta, pesatzen dut ja beroa bere eragina izango duela, alboko sakea da ere, Hernaniren 20 metroko lerroaren edo esparruaren erdialdean. Eta zenbat jokalari, denak ilaran jarrita, jokalari guztiak ilaran jarrita, pensatzen dute luze botako duela, luze jaurtiko duela sake hori da, eta baita hartu ere, han gibelean,
sake luzea egin du, kasu honetan Pablo Herrerok. Gibelean hartu dute, baloia jaso bai, Ustazelaxoan saiatu ere bai, irekian ere bai, baina ez dute lortu Sevillarrek eta gainera Molperezek epaileak lehen zatiaren amaiera agindu du. Bi hitzetan laburtuko dugu lehen zatia, esan dizuete guzkipean ari direla jokatzen, bero ondixamarra, landaren 22. jardunaldiko norgehiagoka, liga erregularreko azkena, eta behera ez jaisteko kanporaketa jokatzeko arriskutik at geratu nahi duera bat Hernanik, eta momentuz behintzat alde du markagailua, 7 eta 8 lehen zatian, Igor Genuak eginiko ensaio baina talde osoak parte hartu duelarik, irekia irabazi, Igor Genuak baloia atera, eskura jokatu, azken pasea Igor Etxeberriak egin dio berriro tartean sartu den Igor Genuari, eta honek partidako lehen ensego egin du. Bere denboraldiko 5. Hortaz, hartuko dugu atseden pikin bat, eta segidan izango gara zuekin, orain arte.
Eguerdian berriro landare rugbi zelaitik, bigarren zatia astear doa. Astear da, hobeto esango nuke, epaia oraindik ez da zelairatu, baina bi taldeak ja kokatuta daude zelaian. Gogora dezagun, lehen zatian 7 gutxi aurreratu dela Hernani, eta Laister ekingo diote bigarren zatiari, bigarren zati honi, eta esan behar dizuegu, hemen aritu garela pixka bat emaitza jasotzen, Antoni Iragola eta ni pixka behiratzen, eta esan diezazukegu momentuz, Barcelona galtzen ari dela Bizkaia Gernikaren kontra, 12-9. Beraz, Gernika Bizkaiak, Bizkaia Gernikak 12, Barcelonak 9. Eta Sanboi irabazten ari zaiola Getxori, desenteko aldeaz, 29-3 momentuko markagailuak. Eta bestaldetik, Anpo Ordiziak, lehen esan dizuet, 6. posta lortzeko leian diarduela, Santanderren kontrako zuzeneko partida dute, eta momentuz, nahiko parean markagailuan. Santanderrik 14, Ordiziak 10. Beraz, Hernanik horrela amaitzen badu partidua, erabat jarraituko luke maila nagusian, eta ikusi beharko da, momentuz behintzat, Getxok nahiko zail izango du partida irabaztea gaur. Emaitza horren arabera, Getxo jokatu beharko luke maila ez galtzeko norgehiagoka, izan ere Barcelonak galtzen diarduen arren, 2 puntuko alde kentzen dio Getxo arteari. Epailea bertan da, eta orain txeman dio hasiera, bigarren zatiari gorantz bota du baloia Nartzelosegik, bigarren zati horren hasiera emanez, ezkerrera zabaldu dute Sevillarrek eskura, ustiko jo ere bai, Oier Garmendiek ez du orazorik izan, potea ondoren, Oier Garmendiak Mikel Perezi eman dio, eta orain Jorander Puertas eskuinera doa, baloia eskuenetan duela, baina aitzinera joan zaie, baloia, pase askotan ez bada hona izaten, jasotzeko arazoak, baina momentuz zelaien erdian diardute, aurrelarien norgehiagokan, bi talde, ontxe gainean zen David Pelaz, eta baita jokalaria blokatu ere, baina lortu dute Sevillarrek baloia eskura jasotzea, eta eskura ari dira jokatzen, orain Armailaren paretik, kombinaketak, eskuko jokua, nahiko alaia dute Sevillarrek, eta orain zigor kolpea Hernaniren kontra, Iraiz Garmendiari adierazi dio. Epailearekin hitz egin du, baina epaileak ez du ontzat hartu hori, alegia Iraiz Garmendiaren kexa. Eta Sevillarrek hain justu ere, bigarren erdiak, Juan Dominguezek Armailaren aldera bota du, jaurti du baloia, Armailaren zapaiaren gainera zuzen ere, eta ondorioz Hernaniren zelaian alboko sakea zelai erditik 8 metrora. Baloiaren jabe taldeko Pablo Herrero, metro eta 85 zentimetroko garaiera, eta 114 kiloko mutil puska. Hala ere, Sevillak badu handiago bat, Javier Acosta ordezko jokalaria, gero pesatzen du sartuko dela, 120 kilorekin. 120 kilo dituela da taldeko handiena. Zigor kolpea berriro Hernaniren kontra. Hernaniren kontra, kasu honetan Einar Arratibelia adierazi dio. Einar Arratibel, aurreko batean esan izuen, azken partidetan ohiko bihurtu da. Einar Arratibel, Donostiko jokalariak, Hernanin aritu zen jokalari ohi baten semea, eta lehen aipatu dizuet, partida desente ari dela jokatzen Einar Arratibel. Hain justu, gure datuak okar ez badaude, 16 partida jokatu ditu, eta gorkoarekin 17 edo partiden hasieratik edo gero zelairatuta. Orain Sevillarrak hurbildu dira desente, Hernaniarren Ensegulerroraino, Ensegulerrotik
22 metroko marraren gainean, edo beto esanik hurbilago, 5 metroko marratik hurbilago, bikain jaso dute, atzealdean, alboko sakea, eta orain uztartzelaxa osatu ondoren, jokalari indartsuak ere dituelako Sevillak, jokatu nahian, metro batzuk irazien, eta badoa, enseioa izango da, ez? Kanpora atera du Igor Genuak, azken metroan, Igor Genuak Sevillako taldea atera du kanpora, eta azkar jokatu Igor Genuak, eskaska baino, epaileak ez utzi, ateratzen, Hernanin alde izango da alboko sakea, ensaio egiteko bidean zijoan Kali Kutsi, baina kanpora atera du Igor Genuak eta orain Hernaniren alde baloia. Inar Gatibelek orain bai, luze atera du eta gibelean primeran jaso dute baloia bi eskura Hernaniarrek. Zazela osatu hasiera batean, gero irekia eta zigor kolpea Sevillaren kontra, alboko sake horretan ez legalki lurreratzeagatik kontrarioa. Lehen aipatu dut, Kali Kutsi enseo egiteko bidean zela, bere 105 kiloko isuarekin, metro eta 84 gizonkotea handia, baina hala ere, Igor Genuak defentsa aparta eginda, albora bota du. Igor Genuak aurtengo denboraldian, gaurkoarekin 15 partida jokatu ditu, eta orain Einar Ratibelek aterako eskasa 4 jokalari hilaran, Mikel Perezek bikain jaso du, baina aurrera erori zaie Hernaniarrei, eta ondorioz uztartzea. Iñaki Otsotorrenak, gaur deialdian den jokalariak, 15 partida jokatu ditu, Beñat Iradik 19, Ander Gutierrez, azkeneko partidetan ez da ohiko 15koan ari, 16 partida jokatu ditu, Jokin Esnalek 19 partida denboraldian zehar, Mikel Perez ere asko, 19, Jon Otsotorrenak 17 jokatu ditu, Matin Kolladok 20, Iraiz Garmendiak 16, Anar Zelosik ere gaurkoarekin 20. Partida izango du, gazteak denboraldi aparta bete du dagoeneko, Igor Etxeberriak tartean minartuta ere egon zen, eta 15 partida jokatu ditu gaurkoarekin 16, Iñaki Leonet deialdian da, segurazki bigarren zatian sartuko da, jokalari guztiak sartuko dituelako, gure ustez Polidori sartuko dituztelako Polidorik eta Jon Iraolak, beraz Iñaki Leonetek 18 partida jokatu ditu, dagoeneko, Eneko Noriega ere, naiz eta partida guztietan ez hasi hastapenetik, partida asko jokatu ditu, gaur hasieratik ari da, Jon Insaustintx eta ez delako jokoan, eta 20 partida jokatu ditu Eneko Noriegak, edo hastapenetik edo partidan zehar sartuta. Sevillarrek aukera dut orain zigor kolpea beraien alde egin ondoren, hain zuzen ere Manuel Mazo kapitainak izango da aukera, hagen artetik sartzeko baloia, jaurtiketan, ez du txarra aukera, eta bere taldearentzat hastapeneko 3 puntuak lortzeko, hori da. Beraz, 7 eta 3, ea ez duten Sevillarrek gaurko jaia bizka bat iluntzen. Bigarren zati hasi eta 7. minutuan lortu du agetaratzea Manuel Mazo. Ez dezatela lo hartu bazpa ere, Hernaniarrek, bestela suste txarra izan dezaketelako. Anar Zelosik atera du erditik. Han, gibelean, baloia, 3. lerroko Jose Antonio Moranek jaso du, bikain, eta baita jokatzen hasi ere, ireki antolatu, orain defentsako ostika da, joko zabaltzaileak, Tomas Munillak, Hernaniarrek hartu dute Joander Puertas baloiaren jabe, metro asko egin ditu, tartetik sartu da, 20 metroko lerroraino ailegatu da Igor Genuak eskuilera, Igor Etxeberria zangoz, erasoan, Iraiz Garmendia antzen, baina defensa erne ibili da, Sevillako defensa, irekia
antolatu dute, Arboko lerroaren nahiko parean, jarraitzen du zientziasek baloiaren jabe izaten, eta orain ostikoz urrunduko dute presioa. Saiatu dira, Oier Garmendiak kanpoan hartu du, baina jokatzeko esan du epaileak, Mikel Perez jaso du baloi hori, berriro eskuinera Igor Genuak tartea lortu du, metro batzuk egin ditu, baina blokatua izan da, irekia eta Hernaniren aldeko zigor kolpea. Azkar jarri du jokoan Igor Etxeberriak, eskuinera zabaldu, eta han blokatu dute, hasiera batean Hernaniko, Lenze, baina Zaiet baloia jaso eta usai hogeiteko moduan izan da, baina ez du lortu hasiera batean orain bai, eraso azkarra ezkerraldera Igor Genua barrura berriz, Anar Zelosegirekin, berriro Segolerrotik oso hurbil, Hernanik ireki antolatu du, ea ze jokaldi antolatzen duten ezkerrera zabalduko du Igor Genua aurrarekin jokatzeko, talka gogorra, defensa ere bai, horren bestekoa, eta orain lurretik jaso eta saiatu dira hernaniarrak baloi hori eramaten Segolerroraino ez hasiera batean, hirugarren pasea zangoz, erasoko zangotxoa Igor Genua, baina ez dute tekinik atera hernaniarrek eta Sevillarrek luze jo dute presio arintzeko. Zelaiardiko 10 metroko lerroraino beti ere, Sevillarren zelaian. Hernaniren alde izango da albokoa momentuz, aldaketa bakarra gertatu da partidan, eta inzune Sevillak egin du. Esan dizuegu, minartuta edo utzi behar izan du Vitor Manuel Leonek zelaia, eta berri ordez Rafael Delgado zelairatu da, baina laizzer hasiko dira bizka freskatzeko asmotan. Ez du Mikel Perezek bi eskutara irabazerik izan, orain berriz tinko sartu da Pablo Herrero, bere 114 kilo gainean dituela eta baloi eskuetan. Eta orain joko zabaltzaia saiatu da Tomas Munille baloi aurrera eramaten, baina nomai pantalla adirazi du eta Anar Zelosegi metro batzuk irabazi ditu azkar atera eta zigorkolpea, Iraiz Garmendia baloiaren jabe, baina ez dute lortu Segolerroraino eramatea baloi hori, eta aldiz, Zientzias Cajasolek bere ganatu baloia, Uztartze irekia antolatu ere bai, zigorkolpea Hernaniren kontra. Ez da heldu bigarren ensegua, Hernaniaren alde ez da izan ensegua, hurbil ibili bai, eta momentuz aukera ona izan du Sevillan ensegu egiteko, baina baita Hernanik ere bigarren zati honetan 11. minutua da, baina eteralditxo bat eskatu du epaileak. Eta denbora geratu du. Hain zuzen ere, 11. minutua bete denean. Lehen esan dizu eguzkia dela present, eta gaur horrek eragin izango du, baina Hernanik jokalariak esate baterako, denak pixka berotzen ari dira, lehen bailen sartu alizateko, zelairatzeko. Zelaira sartu alizateko. Lehen aipatu dizkizuegu, Hernaniren parean diren bi partiden berri eman dizuegu. Momentuz, orain aurreratu egin da, Barcelona, 19 eta 21, Bizkaia Gernikaren kontra irabazten ari da Barcelona. Hori ez da albiste ona Hernanirentzat, baina Barcelonak 21, Bizkaia Gernikak 19. Hori alde batetik, eta bestetik ikus ezagun, lehen getxo artea galtzen ari zen aldeko emaitza handiarekin, Sanboianaren kontra, baina momentuz Barcelona 21 eta 19 irabazten Gernikan, eta hori ez da emaitza egokia Hernanirentzat. Hemen landaren berriz jokoan jarri den momentuan, 7 eta 3 Hernani aldetik, aurretik, Hernanik atera du alboko sakea, irabazi ere bai, Igor Genua agintzen, ezkerrera zabalduko du,
David Pelaez jaso du hasiera batean, jokalarien talkak, berriro irekia eragin ondoren, Igor Genuak iraitz Garmendiak, Anar Zelosegi, baloia ireki eragin du, orain jokoan gaztea, Kepa Mijankosek jaso du, zutik dihardute Hernaniarre, berriro Igor Genuak eskuinera, Iraiz Garmendia, Einar Arrati belantzen, talka egin du, irekia eragin, Igor Genua berriz eskuinera Iraiz Garmendia, Mikel Perez Antzen, eskuinaldean, eta alboko marraren parean dihardu jokoa, momentu honetan, jaso eta sartu jokaldi horrekin, eta berriro eskuinera jokaldia urrun daukagu guk hemendik, han baita, marraren parean joka, Mikel Perezek ezkerrera zabaldu du, orain Taietek jaso, hiruzpalau metroekin ireki antolatu, Igor Genua ezkerrera, Igor Etxeberria, Oier Garmendia, eta gainera mina hartu du Jokin Esnalek, horrika eskeini hori egin du, mina hartu Jokin Esnalek, baina enseiua egin du, enseiua egitea lortu du, berriro talde osoaren jokaldiaz baliatuta. 12:03, bigarren zatiko 14. minutuan Jokin Esnalek eginiko ensegua. Min hartu du, berala ikusi dugu anketara eraman duela eskua, segurazki zaintiratu bat izan du eta ez dut uste jarraitzeko moduan izango denik. Ensegu gile Jokin Esnal. Gogoratu esan dizuet, partida askotan aurrean aritu dela jokatzen, 3. lerroan, baina gaur berriro egalean jarri dute entrenatzaileek. Eta gaurko enseguarekin, Jokin Esnalek eginiko enseguarekin, aurtengo denboraldian, 4. ensegu egin du, 4 ensegu egin ditu Jokin Esnalek. Anar Zelosegi prest gauzatzeko, ensegu lortu du, Anar Zelosegi ordu asko eskatzen ditu Anar Zelosegik zangoto jokoa prestatzeko eta gehienetan etekina jasotzen du. Hortaz, Hernani 14, Cajasol Zientzias Cajasolek 3. Transformaketa, beraz, Zelosegi eta esan dugun bezala, Esnalek ez du jokatzerik izango, ez du jarraitzerik izango beto esan da. Zelaian artean, pena izan da, ensegu egin eta partida horrela utzi behar izatea. Orain aldaketak egingo dituzte Hernanik, Taiet atera da, Jokin Esnal ere bai. Jokin Esnalen aurkez Mikel Bidegarai zelairatu da. Eta laizzer aipatuko ditugu. Gainerako aldaketak Ander Gutierrez ere zelairatu da. Eta halaber, Ugaitz Otaino ere bai. Aurrera erori zeio baloia David Pelaezi. Abantaile lege aplikatu du epaileak. Eta eskura jokatzen ari da Sevillarrak. Orain Manuel Mazo erdiak. Irekia antolatu du. Eta ez dugu esan, baina Javier Acosta Sevillak duen talderik pisutsuena, 120 kiloko gizona, eta 1,85 garaierarekin, hau ere zeleiratu da, eta baita Álvaro Olle ere, talde biak beraz, segurazki talde biek aldaketa guztiak egingo dituzte, eta orain Hernanik beste aldaketa bat prest du, Lander Meaza zeleiratzeko moduan da, Lander Meazak hasieratik edo gero sartuta 12 partida jokatu ditu eta oraingoan gaurkoarekin 13 partida jokatuko ditu. Eta aldaketak eskotasuna lortu nahian
hirugarren lerroko aldaketak eginez gero, beti ematen du pixka bat fresko egoteko. Orain, izugarrizko jokaldia egin du Tomas Munillak, azken orduan plakatu dute, insegu lerrotik 10 metrora zirela, baina Sevilla jarraitzen du, eta han bikain aritu da defentsa lanetan David Pelaz berriro. Zenbat plakaje egiten ditu David Pelazek partidan zehar, beste askok ere bai, baina David Pelaz horretan trebea da, ikaragarri jokatzen du arlo horretan. Beraz, Hernaniren insegu lerrotik 10 metrora edo gehiago, uztartze bildua, uztartzea Igor Genuaren eskuetan du baloia Igor Genuak Hernaniren alde, baloia pasabidean sartu, legez, bazpa ere, Mikel Perezek baloia lurretik jaso, eta lehen talka egin du, irekia, Igor Genua baloia aterako du, edo saiatuko da, blokatu egin dute, irekia, Sevillarrak tinko ari dira, defentsan, eta arlo guztietan, gaur behin epein, ez dira etorri Hernaniko sagardotegira, edo igual bai gero, baina momentuz behintzat, saiatzen ari dira, neurriz jokatzen. Zan dizugu Hernanik aldaketa egin ditula, Lander Meaza sartu dela, Ander Gutierrez ere bai, aurrean. Hala ere hor jarraitzen dute, Neko Noriegak, David Pelazek, Jon Otxotorenak, zelai utzi duen bestea izan da Einar Arratibel, orain Ugaitzotaino da baloia eskuetan duena, alboko sakea egiteko prest. Hernanien zelaien 20 metroko lerroren gainean. Luze eta Mikel Perez jarri du, baita talka egin ere, Uztartze laxa osatu dute, Gipuzkoarrek, Euskaldunek, Andaluziarrek, trabatzeko asmo tinkoa izan dute, eta hasiera batean bai lortu. Ireki antolatu Igor Genuak erasoko eskuta da, hor da, Mikel Bidegarai, baloi errepideratu du, hase egin behar dut, hase egin ez da llegatu, metro batera, amaitu du jokaldia, 19-3, ez du esan, gure uste guztia, denon ustea zen, Yolanda Fuertesek eginiko serioa balioko izango zela, baina ez dakizela adierazi duen apaileak. Zui gustatzen Juan Antonio? Anar Zelosegi hurbildu da kasik insegu lerroraino, baloia eskutan zuela, gero plakatu egin dute. Baloia jasotzea lortu du Yolanda Fuertesek, eta bai. Insegua egin du Hernanik, Yolanda Fuertesek. Jokaldi bikaina egin dute Hernaniarrek. Elosegik azken metroraino ailegatu da. Eta gutxienez laguntza ikaragarria egin dio Yolanda Fuertesek eta baita insegua egin ere. Hortaz, 19-3, 21. Minutuan. 19-3. Erresa du agetaratzeko aukera, edo aukera bintzate ikus daiteke egokia duela Anar Zelosegik insegua gauzatzeko eta beste 2 puntu markagailuratzeko. Ikus dezagon, baloia pausatuta dauka, konzentrazio pikin bat, Hernanik alde handia lortu du dagoeneko, eta baita agetaratu ere, Anar Zelosegik ez du utzi egiten gaurkoan, 21-3 insegu gauzatzearen ondorioz. Eta badakizue, pentsatzen dute Aste Santuan asko izango zinetela Lizarra kanpinean egonzareteno, baina aurrera ere, aukera doktore daukazueran egun batzuk atseden hartzeko, ibiltzeko, mendian ibiltzeko, Lizarra kanpina, Nafarroa garaian. Eta nahi baduzue,
astean zehar eta asteburuetan atxeden hartu, antxe dukazu aukera Euskaldun asko izaten da. Kanpotarra bai, Garmendia, zelaiaren erdia llegatu da, pasea jasota, ezkerrera zabaldu du Mikel Bidegarai, orain Kepa Mijango ze jaso, Iraiz Garmendia berriro, Mikel Bidegarai berriro, elkarren laguntza, Irekia, Igor Genua baloia eskuinera, Ander Gutierrez, hasiera batean behintzat, baloia jaso, Irekia antolatu, Igor Genua ezkerretara bihurri dabil Igor Genua, askotan bezala, jokalari aparta, Igor Etxeberria lurretik jaso du baloia, baina aurreratua adierazi dio Hernaniri epaileak. Kontraerazo politia antolatu dute, elkarren laguntza izan dute jokalariek eta horri esker mezu asko aurreratu dituzte Hernaniarrek. Beste aldaketa bat egiteko moduan da Hernani, Iñaki Otxotorrena beroketa lanak egiten diarduelako, eta Sevillak ere bai, Zelaia, Jose Antonio Moran hirugarren lerrokoa pozi du Zelaia, beraz, hirugarren lerroan aldaketa egingo du, oker ez bagaude, sartu ez den bakarra, Carlos Sánchez izan da, 22 zenbakidun jokalaria, hori da, 22 zenbakidun jokalaria, esan bezala Carlos Sánchez hirugarren lerroko eskuin hegalean. Eta prest da orain, uste dute Tomas Munilla jarri dela uztartze erdi postu horretan, edo behintzat berak du ardura, baloia pasabidean bi aurrelari multzoek eginiko pasabide horretan. Pasabidean baloia jokoa sartzeko, beti ere Jorge Molperezek aginduak eman ondoren, badakizu hiru hitz erabiltzen direla, eta gero azken baimena epaile berak ematen di jokalari, baloia sar dezan. Apurtu, lotu, sartu, eta jartzak jokoan baloia. Hori da, eta baita baloia irabazi ere Sevillarre, bera jaso du berriro lurretik, Munillak, baloia oskatuen dela, Zelaia erdiko 10 metro lerroraino ailegatu dira, Sevillarrak, eta orain ezkerrera, luze, galdi azkarra eginez, eskura gaina, polita, baina Hernaniko defensa erne zegoen, eta baloia eskuz ez legalki jotzegatik, zigolkopea berriro, Munilla joko zabaltzailea, baloiaren jabe eginda, metro batzuk irabazi, eta azkenean lortu du Hernanik baloia bereganatzea, izan ere aurreratua izan da, edo aurrera erori zaie baloia Sevillarrei, eta metro desente irabazi arren, bueno, Hernaniren segolerrotik, esango genuke, 30 metroraino ailegatu direla. Eta orain, Igor Genuak jarriko du jokoan, bi uztartzeak sartuta. David Pelazek utziko du Zelaian, partida aparta. David Pelazek lehen aipatu dugun bezala. Ez, Zelaia usterazi joan, baina berriro geratu da hor aurrelari goen multzoan. Hernanik jarriko du baloia jokoan, Igor Genua eskuetan du baloia, Zuaz Nabar lantegia ere, Hernaniren laguntzailea dugu. Zuaz Nabar lantegia. Hernaniren laguntzaile. Baloia eskuetan dutela Hernaniarrek, esuinera jokatu dute, errekarren aldera, baloiaren jabe, 21-3, bigarren zatiko 27 minutuan, gaur garaipen ez die ies egingo Hernaniarrei, eta era bat geratuko dira orezko maila nagusian, Espainiako orezko maila nagusian, 7. denboraldian, Iraiz Garmendia luze orain Igor Etxeberriari, Oier Garmendia partekatu da, Oier Garmendia baloiarekin Mikel Bidegarai ezkerrean du, baina anaiari eman dio baloia pasadio, baina horrek ez du jartzerik izan. Hankekin, eta bai entzegua egin du. Azkenean, egin du entzegua. Igor Etxeberriak, ikusten duzu irudietan, azkenean oso jolar izan du, Iraiz Garmendia dantzen, Igor Etxeberriak, baloia jasota ensegua egiteko. Era bat, ja, nagusitu dira Hernaniarrak, kontrarazo azkar egin jez. Igor Etxeberriak.
Oier Garmendia, Iraitz Garmendia anaien arteko jokaldia izan da, azken orduan ostiko jo behar izan dute aurrera, Iraitz Garmendiak eta antzegoen erne jokaldia amaitzeko Igor Etxeberriak. Beraz, Igor Etxeberriak lehen esan dizuete gaur bien seigo egin dituela. Eta Elosegik beste 2 puntu, beraz, 28 eta 3. Eta 8 eta 3, 28 garren minutuan gea. Transformak eta Anartz Elosegik gaur denak asmatu ditu. Lehen hasina zaizu esaten, Igor Etxeberria dela ensegugile handienetakoa Igor Genuarekin batera, gaurkoarekin 5 garren ensegua lortu du denboraldian zehar. Igor Etxeberriak gaur lehenengo ensegua eginda, bere lehen ensegua, ze lehenengo Igor Genuak egin du, gero Jokin Esnalek, Jonander Puertasek, orain arteko ensegugileak eta orain Igor Etxeberriak ez badu gaizki ikusi behin epein. Ostikoa luze jodu Sevillarrek, baina Hernani errekuperatu berreskuratu du baloia, ongi hartuta Mikel Perez baloiarekin, talka eginda aurrera joan zaio baloia, beraz ez badu baliatzen Sevillak eta egin du, Munillak orain eskuinera zabaldu du, ostikadatxoa luze erdiak, lehen erdiak, Manuel Mazo kapitainak, eta 22 metroko lerroan, Hernanien zelaian, alboko sakea izango da. Ea ba, berriro, beste norgehiagokan, Bizkaia Gernika eta Barcelona arteko norgehiagokan, berriro aurreratu da Bizkaia Gernika, 33 eta 21 aurretik da Bizkaia Gernika, beraz, Barcelona galtzen, Hernanirentzat aukera egokia, eta ikusiko dugu, beste norgehiagokan izan ere Getxo arteak Sanboianaren kontra jokatzen du eta Dexentegatik galtzen ari zen, orain ez daki gurtzen bat doan, 29 eta 3 ari zen orain zatia galtzen. Baina esan dizugu, Bizkaia Gernikak 33 eta 21, 70 garren minutuan, Barcelona aurretik, beraz han ere 10 minutu geratzen dira, hemen adina, minutu, eta ez dugu uste, edo espero dezagun Bizkaia Gernikak eustea markagailu horri, Hernaniren aldeko izan dadin. Ez dakigu, orain, bigarren zatian, zer ari diren Getxo artea eta Sanboiana, edo han hobeto esanik, Katalunia jokatzen den Sanboiana eta Getxo artea. Eta bestetik, esan dizuegu lehen, 6. postuan sailkatzeko, Goierriko taldeak, Anpo Ordizia galtzen dierdu 72etan, baina Hernani Kontreras zandoa, eta berriro Igor Etxeberria eskuinetik, entsegua! Baloia bereganatu eta Igor Etxeberriak gaurko bigarren entsegua egin du, orain bai, 28 eta 3, 32 minutuan, Igor Etxeberriak denboraldiko 6. entsegua egin du. Zelai erditik hasi, jaia, eta antxe amaitu du, eskuin egal hartan, 28 eta, 33 eta 3, barkatu. 33 eta 3, gaizki esan dizuen lehen. 33 eta 3, Hernani aurretik, izan ere, Igor Etxeberria gaurreko ensaio ondoren, gauzatu egin du Anartz Elosegik, 29 eta 3, eta orain, ensegua egin ondoren, 33 eta 3. Beraz, aurreko enseguan, 26 eta 3 horreratu du Igor Etxeberriak taldea, Elosegiren gauzatzearekin 28 eta 3, eta orain, 33 eta 3, urruti xamar dauka orain aukera, gauzatzeko aukera, baina Igor Etxeberriak, beraz, aurtengo sasoiko oker ezpanago, lehen esan dizuet, 6. ensegua. Ez, kanpora jartidua Elosegik, gaurko lehen
ez asmatzea, izan du elosegik, baina hala ere, partida dotorea gazteak. Esan dizuet, gaurko bigarren ensego egin duela, Igor Etxeberriak, Jonander Puertas zelaia utziko du, eta sartu direnak Aitor Lukas eta Iñaki Leonet. Aldaketa gehienak egingo dituzte hernaniarrek, Aitor Lukas eta Iñaki Leonet sartu dira. Beraz, Aitor Lukasek gaurkoarekin, guztira 13 partida denboraldian zehar, eta Iñaki Leonet nahiko ohikoa izan da, gaurkoarekin 19. Partido jokatuko du. Asko da, badakizue gaurkoarekin 22 partida jokatu direla liga regularrean, eskura jokaldi dotorea Hernanik, bizi-bizi pasata, Aitor Lukasen lurrean utzi du, ireki Iñaki Otxortorrenak hartu du, eta pase luzea egiten saiatu dira hernaniarrak, eta Igor Ernest zegoen, baina izan ere Zientziasek azkar atera du baloia, Munillak orain eraso kostika da, saiatuko da Iñaki Otxortorrenak baloia hartzen, eta hartu du. Baina Ernest zegoen berriro Munilla hanketatik, zangoetatik heldu du, eta ireki antolatu du. 22 metroko lerroan dira hernaniarrak, nik esan dizuet, Iñaki Otxotorrena zela, baina ez anaia, Jon Otxotorrena, eskuine galean zebilen, han Erne, eta berak lortu du plakatzea Zientziaseko zebila. Egia esan, gaur 3 anaia dira deialdian, Jon Otxotorrena hasieratik aritu dena, Iñaki Otxotorrena bigarren zatia sartu dena, eta 3. anaia, gazteena, ere prest sartzeko Mikel Otxotorrena. Bestetik, beste 2 anaia ditugu, jokoan, Oier eta Ireiz Garmendia. Hernaniren ensego lerrotik 5 metrora aterako du Sevillak, alboko sakea eskasa eta hori bezala Pablo Herrero izango da. Jokalari guztiak hilaratuta, luze, baita jaso ere gibelean, eta ustartzelaxoa eginda ireki antolatu du Sevillak, eta orain eskuinera zabalduko du Munillak, luze, eskuko jokoa eskuinaldera, lehen erdia tinko sartu da Manuel Mazo kapitaina, eta orain berriro, alboko sake atera duen Pablo Herrero talka egin du, ireki antolatu, eskuinera jokatu, eta eskuineko marraren inguruan dihardute Sevillarrek. Jorge Rodríguez jaso du baloia, Jorge Rodríguez eskuine egalak, eta orain Munilla berriro ezkerrera, pase luzea, ongi defentsa ona egiten ari hernaniarrak, Iñaki Otxotorrenak blokatu du azken jokalaria, berriro Munillak ezkerrera, eskura ari dira jokatzen, eta Igor Genua Ernest zegoen defentsa horretan, eta ia baloia lapurtu zen, baina aurrez adirazia zeukan zigor kolpea Sevillarren alde, epaileak Monteferesek, eta Munilla berriro, bihurri, densegoa ingo du, zigor kolpea azkar atera du, densegoa, Erne dabil Munilla jokalariak, ez dut uste, zer ikusirik izango denik Gipuzkoako apaiza handiarekin, Munillarekin, baina bueno, abizen kidea dira, deitura kideak, eta san dezagun partida amaitzear dela hain justu 3 minutu geratzen dira, 37. minutuan, markagailua pixka bat txukundu egin du Sevillak, 33 eta 8 Munillak. Munillaren ensegua, eta orain saiatuko da Manuel Mazo kapitaina artean sartzen baloia zangoz jota. Ea bai, lortu du, eta ondorioz 33 eta 10. Gauzatze horrekin, Mazok pixka bat apaindu du markagailua. Esan dezagun bestetik, Anportiziak segurazki partida galdu ingo duela, 77. minutuan direlako, 21 eta 10. Nagusi, Santander Independiente Rugby
edo hobeto esan da, Zenor Independiente Rugby Santanderko taldea izango da 6. sailkatua eta 2. fasea jokatuko duena. Eta jakin dezagun, Bizkaia Gernika eta Bartzelonak duten norgehiagokan, erra esari da nagusitzen Bizkaia Gernika, 78. minutua bete da, 40 eta 28 nagusi Bizkaia Gernika Bartzelonaren kontra. Hortaz, naiz eta galdu, Bartzelona mailari eutsiko dio, naiz eta Bizkaia Gernikaren kontra, ze Bizkaia Gernikak 48, Bizkaia Gernikak mesede egin zitzaioken ez pare Getxori, baina Getxok irabazi egin behar zuen, ez du lortuko, Sanboianaren kontra. Tinko sartu da orain, Sevillako, 2. erdia Juan Domínguez, baina baloia bereskuratu du, Iraiz Garmendia, Iñaki Leonet eskuin aldera doa, eskuin egaleko alboko marraren parean, irekia antolatu du, Igor Genuak berriz Iraiz Garmendiari, aurrelarien hartzeko talka izango da, eta baloia lurrera, aurreratua, irekia edo sartze bildua, Sevillaren alde. Beraz, esan dizuet, partida amaitzear dela. Gernikan, Orbita zelaian, Bizkaia Gernika 40, Bartzelonak 28. Bartzelonak 28. Eta beste norgehiagokan, 2. faserako sailkatzeko norgehiagokan, ere partida amaitzear da, hemen bezalatxe, 21 eta 10 ari da galtzen, Anpo Ordizia, Santanderren kontra, eta hola bukatzen bada ez du defentsako punturik lortuko, eta zoritxarrez Goierriko taldea ez da sailkatuko 2. faserako. Sevillarrak beren esparrutik atera nahian, arrisku urrundu nahian, baina erranik tinko defenditu du, orain irekia antolatu dute Sevillarrek, ea ikus dezagun, baloiaren jabe gizonkote handi hori lehen aipatu dugun Pablo Herrero, 114 kilo dituela, eta orain, gauza bera, Javier Acostak 120 kilo dituen jokalariak, egin du pasea ezkerraldera, eta laizzer amaituko da partida. Amaitu da! 40. minutua pasatxo, 33 eta 10, Hernanik beste urte batez, 7. denboraldiz, mailari eutsiko dio, naiz eta azken jardunaldi arte, hor ibili leian, Getxok azkenean, lortzen emaitza jakitea. Zenbat, Juan Antonio? 58 eta 8 galdu du Getxok. 58 eta 8 galdu du Getxok, beraz, Getxok jokatu beharko du, maila ez galtzeko kanporaketa. Eta mailari utziko diotenak, Barcelona eta Hernani biztan da, Barcelona naiz eta 40 eta 28 galdu, 2 puntuko alde kentzen zion sailkapenean Barcelonak Getxori, beraz mailari utziko dio, berako kanporaketa jokatu gabe, eta biztan da, Hernanik ere bai, gaur 33 eta 10 irabazi diolako. Gaur partida ondoren, atxeden hartu behar balin baduze, bihotzekoa pixka bate jota balin bazaudete, Txintxua hotelean hartuko zaituzte gustora. Beraz, labur bilduko dugu, sailkapenari begira, behintzat, gauzak onela geratuko dira. Hernanik jarraituko du 9. postuan, 35 puntu dituela, 10. Barcelona 29 punturekin, Getxo 11. 27 punturekin, beraz, maila ezgatzeko kanporak eta jogatu beharko dute Bizkaitarrek. Eta maila galduko duenak, gaurko Hernaniren kontrarioa. Ciencias Fundación Cajasol 20 punturekin. Bestetik, Bizkaia Gernikak irabaziarren, 29 puntu zituen, jarraituko du, Bizkaia Gernikak
aurre hartuko dio, Anpordiziari, Anpordiziai 6. postua zailkatzeko aukera zuen, baina galdu egin du Anpordizia, beraz, Bizkaia Gernikak aurre hartuko dio, ez dakigu. Pesatzen dut, lauen saio baino gehiago egingo zituela Bizkaia Gernikak, beraz, 54 punturekin bukatuko du, eta Anpordizia Goierriko taldeak zoritxarrez ez da Anpordizia ez da bigarren fasera sartuko, galdu egin baitu Santanderren kontra, da Santander izango da bigarren sailkatua. Bigarren fasea El Salvadorrek, entre Pinaresek, Alcobendasek, Sanboyanak, Cisnerosek eta Santanderrek jokatuko dute. Adizkidetasun handiz, gaurko partida garbi-garbia izan da, hemen Landaren, 22. jardunaldiko partidan, eta Hernani elkarri agurra ematen, eta lehen ez da aipatu ere, Mikel Otsotorren zelairatu da, azken minutuetan, ondorioz, deialduko guzti gaitu dira jokoan. Elkarri agurtzen, elkarri agurra egiten, txalo zaparradak, zaleak, eskaini dizkienak, bi taldei, Sevillarrak ere txaloka, zelaian, jendeari eskertzen, Sevillak partidu apaina egin du, ez du amore eman neurketa osoan, saiatu dira aurrean zein atzean jokatzen, baina Hernanik asko zeukan jokoan eta oro har gehiago izan da. 7. urtez eutsiko dio mailari, Espainiako gorezko mailari Hernanik, batez ere, han Sevillan joaneko partidan lortutako garaipenari eta gero etxean lortu dituen beste hainbat garaipen. Laizter egingo dizu gorko laburpen azkarra, baina esan dezagun Hernanik etxean partida asko irabazi dituela. Hain justu, Sanitas Alcobendas hemen etxean, 25 eta huts, 23 eta 8 Ordiziari, 15 eta 7 Barcelonari, etxean Getxori 23 eta 10, etxean ari gara, 18 ez barkatu. Eta gaurko partida 33 eta 10 dira etxean irabazitako norgehiagoka. Beraz, bat kontatzen ari gara pantaila aurrean dugula, 2, 3, 4, 5 eta 6 irabazi ditu etxean, eta kanpoan lehen aipatu dugun bezala, Sevillan izan zuen garaipena, Hernanik joaneko norgehiagokan, eta bestetik, han Sevilla lortutako garaipenarekin, lehen esan dugun bezala 12 eta 17, hori izan da, aurtengo moraldian, etxetik kanpo irabazi duen norgehiagoka. Men jendea badoa, freskatzea eztarria, esan dizuet gaur denboraldian zehar, Igor Genua izan dela ensegugile bigarrena, 5 ensegurekin, eta Igor Etxeberriak gaur egin dituen 2 ensegurekin, 6 ensegu guztira, okerrezpa gaude, denboraldian. Eta azkenik, laburtzeko pixka bat, xietasun guztiak eman ditugolako, gero aipatuko dut, azken emaitza izan dela 33 eta 10, lehen zatian aurreratu dira Hernaniarra 7 eta 5, Igor Genuaren enseguarekin, elosegiren gauzatzearekin, 7 eta 3koa markagailuratu du Manuel Mazo kapitainak zigor kolpe jaurtiketarekin, 12 eta 3 aurretik jarri du Jokin Esnalek ensego egin da, baina zelaira utzi behar izan du min hartuta, 12 eta 3, 14 eta 3 elosegin transformaketarekin, bigarren zati 21. minutuan Leonel Portasen ensegua, eta 19 eta 3 markagailuratu, elosegiren transformaketarekin 21 eta 3, 28. minutuan lehen ensegua egin du beretzat Igor Etxeberriak, 26 eta 3,
transformaketarekin 28-3, 32. Minutuan berriro bigarren ensegua Igor Etxeberriak, 23-3, barkatu 33-3, eta azken partida maitzeko falta zirela, 3 minutu falta zirela, Muniliak egin du Sevillarren ensegu bakarra, 33-8 eta Mazo kapitainaren gauzatzearekin, 33-10. Besterik ez, hemendik Landare Errugbi zelaitik gure agurra, talde osoaren lanari eskerrak emanez, eta datorren denboraldira arte besterik ez bada behin, beste ezer garrantzitsurik ez bada hemen Landare zelaian, datorren denboraldian berriro izango gara Hernaniko partiduak zuei eskaintzeko asmoz. Besterik ez, ongi izan. Bueno. Ez du moztu, mendi? Moztu inbarru berak.